Bai, esan bezala, azken ikasturtean Ernaik kongresuan ibili da eta prozesu honetan nazioarteko zein Euskal Herriko egoera aztertu dugu eta baita nazio askapen mugimenduaren eta gaztantolakundearen ibilbidea aztertu dugu garaiak eskatzen dituen moldaketak egiteko. Zentzu honetan, nazioarteko ikuspegiari dagokionez, bai ikusi dugu sistema kapitalista neoliberalak amaiera fase batean dagoela, eta honekin ez dugu esan nahi sistema hori bukatuko dela, baizik eta sistema gordinago bat eta autoritariago bat bihurtuko dela. Zentzu horretan Euskal Herrian ez gaude horretik salbu, izan ere Frantziar eta Espainiar estatuek nazioarteko egoera nazio hori baliatzen dute Euskal Herriarekiko zapalkuntzarekin jarraitzeko eta guri horren aurrean borrokatzea dagokigu. Zentzu horretan, nazio askapen mugimenduak eta gazte antolakundeak hamarkadetan zehar bai lortu du Euskal Herrian baldintza berziak sortzea zapalkuntza horren aurrean aldaketa bat sortzeko eta ziklo politiko berri baten atarian gaudela, batez ere hiru ondorio nagusitan oinarritzen gara. Alde batetik, preso, ieslari eta deportatuen auziari dagokionez, azken urteetan egia da aurrera pauso handiak eman direla, dispertsio politikin bukatuz eta lortuz preso gehienak astean zehar kalea zapaldu ahal izatea, eta bide horretatik uste dugu hurrengo urteetan aurrera pauso handia emango dela, eta hori alde batetik mesede handia egingo dio nazio askapen mugimenduari eta euskal gizarteari oro har, arnasa emanez eta askapen prozesurako indarrak biderkatuz. Ziklo politikoaren beste ezaugarri bat da ezker independentismoak izan duen gorakada. Hau bai ikusi aldugu, herri sektore, orain arte ezker independentismotik urrun zeuden herri sektore eta lurralde geografiko batzuk ezker independentismotik hurbilago kokatu direla eta gure proiektuarekin lerratu direla. Eta bestalde batetik, arlo instituzionalari dagokionez, Euskal Herria Bilduk azkenengo urtetan izan duen gorakada nabarmena da, eta epe laburrean herri honetako instituzio gorenak gobernatzeko aukera ikusten dugu. Eta honek aukera izugarriak sortuko lituzke Euskal Herriaren independentzia lortzeko. Eta azkenik, hirugarren ondorio edo adibide garrantzitsuena, Euskal Herriko lurralde ezberdinetan bakoitzak bere berezitasunekin eta bere erritmoarekin ikusi dugu lortzen ari dela nazio aitortza eta erabakitze eskubidearen inguruko eztabaida berpiztea eta eztabaida publikoaren erdigunean jartzea, eta guri dagokigu hori indartzen jarraitzea eta lerro horretatik borrokatzen jarraitzea. Bai, hori azkenaldian askotan aipatu dugu Ernai zentratu bezain zabal baten beharra, eta honekin esan nahi dugu ulertzen dugula Ernaira batzeko, Ernaira binkulatzeko askotariko moduak daudela eta herri honen askatasunaren borrokara batzeko modu desberdin eta ugari daudela. Horregaitik ulertzen dugu gazte bakoitzak ekarpen desberdin egin aldiola borroka honi, eta horregaitik uste dugu ekarpena egin nahi dion gazte ororentzako lekua eta espazioa izan behar dela Ernai. Horregaitik defendatzen dugu Ernai zabal baten beharra, ekarpena egin nahi dion gazte ororentzat lekua izateko eta modu hauek guk Ernairen baitan lurreratu ahal izateko. Bestetik, Ernai zentratu bat defendatzen dugu modu honetan, esan nahi dugu Ernaik borrokatzen duen hori edo defendatzen duen hori ondo finkatuta eta definituta dugula. Izan ere, Ernai zabal bat izateko ezinbestekotzat jotzen dugu Ernai eta antolakunde zentratu bat izatea, ahalik eta gazte gehien gure proiektura batu ahal izateko ezinbestekoa delako Ernai hori zentratua egotea. Honekin ere, hori aipatzen dugun arren, borrokara batzeko modu ugari daudela, azken kongresu honetan berrespena egin nahi izan dugu militante figuran, eta figura honek merezi duen edo behar duena aitortza egin nahi izan diogu. Izan ere, badakigu individualismoa gerotan abariagoa den garai hauetan, ze garrantzitsua den proiektu kolektibo batera
batzea eta hau gure bizitzan barneratzea, ze uste dugu horrelako erabakiak ezinbestekoak eta garrantzitsuak direla, eta horrelako autu bat egitea kristonako potentzial eraldatzailea duela uste dugu. Horregaitik azken kongresuen honetan ere aitortza hori egin nahi izan diogu militante figurari. Ernai azken urteetan milaka gazterentzako borrokarako tresna izan delako eta herri honen aldeko borrokara konprometitzeko espazioa eman digulako Ernaik. Beraz, hurrengo urteetan honek horrela jarraitzeko eta Ernai gazte askoren etxe eta eskola izaten jarraitzeko, Ernai zentratu eta zabal bat behar dugulako eta herri honen askatasunaren aldeko borrokan Ernai guretzako tresna izaten jarraituko duelako. Bai, lehen aipatu bezala, uste dugu aldaketa baten atarian gaudela eta zentzu horretan esaten dugu Ernai gazteontzat borrokarako tresna izan behar dela. Guk uste dugulako gazteok aldaketa horretan agente aktibo izan behar garela eta gazteok bertan parte hartu behar dugula, gure aldarrikapenak aldaketaren erdigunean jarriz. Zentzu horretan, horretarako dinamika bikoitz bat eramango dugu aurrera, alde batetik nazio auzia landuz, uste dugulako herri honek askatasuna behar duela, eta beste alde batetik ere, gazteon problematikak, nahi behar eta kezkak landuko ditugu. Hauek bi uste dugu modu bateragarrian landu aldirela, izan ere guk borrokatzen dugun Euskal Herri horretan ez da inolako zapalkuntzarik egongo gazteongan. Horregatik, gazteon problematikak lantzeko independentzia ezinbesteko tresna bezala ikusten dugu. Horretarako, 5 erronka nagusi planteatu ditugu kongresuan, alde batetik izonek azaldu duen Ernai zentratu eta zabalaren filosofia, beste alde batetik gazte bultzada nazionala indartzea ahalik eta gazte gehien askapen prozesura batzeko, beste alde batetik gazte borrokarako ekosistemak indartzea, uste dugulako Euskal Herrian badagoela gazteria aktibo bat eta gazteria borrokalari bat, orduan hori indartzea eta hori garrantzia ematea ezinbestekotzat jotzen dugu. Laugarrenik, lehen aipatu bezala, gazteriaren nahi behar eta kezkak eztabaida politikoaren erdigunea jartzea eta horiek politizatzea dagokion espazioa emateko. Eta azkenik, Ernaiko militante hori dagokigu gazteon artean aldaketarako ilusio eta green hori mantentzea. Horretarako eremu estrategiko batzuk planteatu ditugu kongresuan eta hauek dira alde batetik euskara, uste dugulako euskara dela Euskal Herria berezi egiten duen ezaugarrietako bat, orduan euskararen alde borrokatzea dagokigu. Beste alde batetik feminismoa, izan ere inolako zapalkuntzarik gabeko Euskal Herri honetan zapalkuntza cis-heteropatriarkalarekin bukatu behar dugula uste dugu. Beste alde batetik eta kongresu honetan txertatu dugun eremu estrategiko berria jatorri eta kulturaniztasuna da, batez ere gaur egungo garaietan non fasismoaren eta horrelako ideia autoritarioak hasten ari diren, uste dugu horrelako herri sektorekin elkarlanean egon behar garela. Laugarrenik, hezkuntza eta hezkuntzaren muak duen potentzialitatea ikusita, gure kasuan ikama indartzea dagokigula, ikama delako hezkuntzaren muan antolatzen den antolakunde independentista bakarra, eta azkenik, lehen aipatutako askotariko espazio horiek izan gazte asanbladan gaztetxeak horiekin bateran elkarlanean ibiltzea eta haiek gure borrokara batzea. Bai, hori Peiok ja aipatu du, ziklo politiko berri baten aurrean gaudela eta honen baitan ikusten dugu gure herriaren askatasun prozesuan urrats berriak emateko aukerak ikusten ditugula eta honen baitan gure egitekoa aldaketa sozial eta politiko hauek gazte perspektibatik hauspotzea izango da. Honen baitan gazteak agente aktibo bilakatuz. Izan ere, uste dugu espazio desberdinetatik bultzatuta aukera sakonak daudela Euskal Herrian benetako aldaketak lortzeko, horregaitik hori aldarrikatzen dugu
borroka honen parte izatea eta honetan egotea. Euskal Herrian aldaketarako aukerak ikusten ditugun bezala, gazteontzako aukera handiak daudela uste dugulako, non gure beharrak erdigunean jarri ahalko ditugun, eta merezi duten lekua egin ahalko diegun, eta beste herritarrekin batera herri honen askatasunaren aldeko borrokan jarraituko dugun. Horregaitik, aldaketarako olatu hau auspotzea dagokigula uste dugu eta borrokarako konpromisoa erakustea. Honen baitan badakigu gure herriak ez daukala etorkizuna bermatua eta gazteak gero eta zapalduago gaudela, beraz honekin gure hortzi mugarria izaten jarraitzen du Euskal Herri aske feminista, sozialista eta euskaldun bat, independentzia delako gure herriak bizirauteko duen aukera bakarra, euskaldunak garelako eta gure herrian aske bizi nahi dugulako. Sozialismoaren alde egiten dugu gutxi batzuen interesen gainetik herri sektoren beharrak erdigunean jarriko dituen herri bat eraiki nahi dugulako, eta nola ez Euskal Herri feminista bat. Zapalkuntza patriarkalen gainetik, jendarte eta Euskal Herri feminista bat eraikitzea helburu dugulako. Beraz horregaitik, badakigu garaiak borroka eskatzen duela eta dei egiten diogu gazte orori gure borrokara batzera.